Printzipioz oain ari gara, txalupara kanpotik hurbiltzen ari dinari tiroka. Baina, arriskua dago gure artean ere hasiko garela. Itxasoa igotzen denean eta klima gehiago gaiztotzen denean eta zikloiak orain iristen ez diren lekuetara iristen direnean eta abar ongien biziko omen den lekuetara. Eta badirudi orain modan daudela, Zeelanda Berria, beraz justu gure antipodatan, guk handik ekarri genituen kiwiak eta bidaltzen dizkiegu aberatsak.